Bale, egizu, zure izena zein da eta nondik zatoz? Xabier Mendigura naiz, Elkar Argitaletxeko editoria. Bale, pentsatzet, zuentzat, Elkar Argitaletxeko entzat ere, liburuaren eguna egun berez izango dela, ezta? Bueno, gure lanbidea da, liburuak egitea. Normalen, argitaletxok ez gara egoten saltzen, zuzenean, bai, bueno, alako egunetan, eta ba, durango bazokan, eta alakotan bat tokatzen zaitu, ba, bueno, saltzen, erosleekin hartu eman, eta irakurleekin hartu eman zuzen. Eta zu, maia pertsonalean, oain ze liburu izan irakurtzen? Ba, ni neu, ari izan irakurtzen horrendik Durangotik daukadan libururen bat, ba, Uxu Albertiren Jenis Joplin. Oso ondo. Eta eraberean, zein liburu gomendatuko zenuke? Ba, guaina, atera ditugun liburuen artean, bat gomendatzekotan, ba, Ekaitz Goienetxearen Zaldi Mamarro. Oso ondo. Bazkenik, angaitzarren, bueno, gaur azokara eta zuen postu desberdinetara hurbilduko direneik, zer topatuko dute? Gaur. Ba, topatuko dituzte, hain, ba, mai, eta maietan liburu bat. Normalean, dendetara joaten, liburuetara joaten dan jendeak, edo liburutegietara joaten danak, ba, oitura dauka, liburu asko ikusteko, ez da? Eta oituraz daukanari, harri-garri ingo zaigo, zenba liburu. Bueno, horrek ez du esan inor liburu guztiak irakurri behar dituenik, baina esan egin bakoitzaren zat bat aproposa egon daiteke. Beraz, ojeatu, ibil ikuskusean, ikusmiran, eta seguro topatzen duzuela zerbait duzu guztokoa. Oso, no?